Unon, eskerrik asko deialdi honta etortzatik. Gaurko deialdian helburua bada, Hernaniko udala Aranzadi Zientza Elkartearekin batera lankidetzan egindun argitalpen berri baten berri ematea, eta argitalpen hori aurkezteko maiatzaren 25ean igandean egingo dugun ekitaldiaren berri ematea. Hernani 1956-1959, violentzia, errepresioa eta giza eskubideen urraketa gerra zibilean eta lehen frankismoan da egin dugun argitalpena. Eta hasteko mailan gauden kideen aurkezpena egingo dut, batetik Javier Buces, Aranzadi Zientza Elkarteko oroimen historikoko ataleko zuzendaria da, eta Irati Zuriarrain Hernaniko argitalpen honen ikerketa lana egin duen kidea. Esan bezala, lan honekin Hernaniko udalak, eta esan nuke Hernaniko herriak zorri historikoat kitatu nahi degula, ez? Aipatuan garai hontan, errepresialeatuak izan ziren bai pertsonekiko eta bai beraien familiekiko, ez? Eta garai hortan Hernaniarrei eta Hernanin gertatu zianak egi hori nolabait azalaraztea eta ezagutaraztea da honen helburua, ez? Memoria berreskuratzea azken batian. Lan hau ez dator modu isolatu batian, 2008an Hernaniko udalak eta Aranzadi Zientza Elkarteak lankidetza hitzarmen bat sinatu genuen. Horren harira, garai desberdinetako lanketak egin ditugu, 2003an aurkeztu genuen 1960 eta 2021 urte arteko motivazio politikoko indarkeria eta giza eskubideen urraketa larriak argitalpena, eta orain bigarren zatiari dagokio denboran atzera eginda, ez? Eta kasu honetan, esan bezala 1956 eta 1959 artean Hernaniko pertsona desberdinek heldu adineko zeinumek jasotako gertakari krudelak biltzea izan da helburua, ez? Hoiek bildu, gertatu zianak bildu, eta sufritu zuten haien izen abizenak ere jartzea. Oso importantea iruditzatzegulako aldan modu pertsonalizatuan rekonozimendu hau egitea. Liburua hontan ikusiko ditugu urte horietan guztietan mota desberdinetako errepresioak izan zituztela, jasan zituztela hernaniarrek, heriotzetik hasita erbesteratzera edo konzentrazio esparrutan egotera. Baina, liburuan eta ikerketan inguruan detaile gehiago bai Javier Bucesek berak eta Irati Zuriarrain berak emango digute. Egunon, detaileak Iratik emango ditu, zeren bera da egilea, liburuen egilea. Nik oso labur, nire aldetik, lehenik eta behin eskerrak ematea gurengan, arantzaingan konfiantza jartzeagatik. Gu hemen beste herrietan bezala, egon gara ikertzen helburu konkretu batekin. Hau da, herritarrei diktadura frankistan gertatutakoa ezagutzen laguntzea. Hori da, errepresio frankista izen jasan zutenak izena bizenarekin ezagutzen laguntzea. Hori da gure helburu nagusia eta horretarako gurengan konfidantza jartzen dute, ez? Egia bilatzea da gure lana, jakitea zer gertatu zen, badakigu biktimek haien senideak eta gizarte oro har nazioarteko egia, justizia eta erreparazio printzipioak izateko eskubidea dutela, eta ikerlariak izan da, historialariak izan da, egia hori bilatzen dugu ikerketan bidez. Gero justizia eta erreparazio lortzeko edo saiatzeko ez lortzen. Ekitaldi baten adibidez, datorren egindeko aurkezpenean. Beraz, Arantzadik memoriarekin duen konpromisoa azpimarratu nahi dut. Liburu honetan gerra eta gerra osteko memoria berreskuratzen da, 2008an azken frankismo garaian eta euskal gatazkari buruzko violentzia eta memoria ikertu genituen, eta guztiekin, 2022an aurkeztutakoa gehi datorren igandean aurkezten dana, esan dezakegu Hernanin memoria osoaren alde lan eta postu egiten dela, eta hori oso berri ona da. Esan bezala, datorren maiatzaren 25ean aurkezten dugu Hernani 1956-1959 liburua.
Lan hau bi liburukitan banatzen da, eta gertaera politiko handiak ez ezik, herrian izan ziren eguneroko esperientziak, biografiak, historio pertsonalak, indarkeria mota ezberdinak, eta hauek jasandakoen zerrendak bildu nahi izan ditugu. Lehenengo aldean, Bigarren Errepublikaren eta Gerra Zibilaren urteak izan ditugu aztergai, lehenari dagokionean Hernanin prozesu horiek nola bizi izan ziren aztertu dugu, gatazka sozial eta politikoak, hauteskundetan parte hartzea edota antolaketa eta hainbat gatazka ondoren. 36ko altxamenduaren eta gerraren hasiera jorratzen da. Ez gerra soilik gatazka militar gisa, baizik eta biztanleria zibilaren bizitzak errotik eraldatu zuen prozesu gisa. Inguruko borrokak, Hernaniko defentsa batzordeak antolatutako defentsa, familien evakuazioa, lantegien eta auzoen bombardaketa, armada frankistaren sarrera, eta abar. Eta baita ere gerran parte hartu zuten pertsonak identifikatu ditugu eta frontean bertan edo gerraren ondorioz hildakoak. Datu batzuk ematearren, herritik ihes egin behar izan zuten 2000 pertsona identifikatu dira eta atzerrian edo bidean hil ziren 25. Bestetik 250 haur inguru, Belgikara, Frantziara eta Britainian dira besteak beste eraman zituztenak eta 36ko abenduan, adibidez, erregistratutako biztanleriaren 135 inguru ez zegoen udalerrian eta horrek nolabait gatazkaren eragin demografikoaren eta giza eraginaren neurri bat ematen digu. Bestetik, bigarren liburukia lehen frankismo hortan zentratzen da eta batez ere bestelako biolentzia eta errepresio motak aztertu ditugu besteak beste, epaizkanpoko exekuzioak, justizia militarrak prozesatutako herritarrak, emakumeen aurkako errepresioa, errepresio ekonomikoa, langile publikoen garbiketa edota forma ezberdinetan gatibu egondako hernaniarrena. Oro har, Hernanin zein hernaniarrekin lotutako kasuak dira, aztertu ditugunak, bertan jaio zirenenak eta batez ere aztergai deunaldi hontan herrian bizi zirenenak. Hernaniko hilerriko 200 fusilatze ezagun hori ez gain, esaterako 275 hernaniar inguru prozesatu zituzten auzitegi militarrek, hauetako 82 kartzela zigorra jaso zuten, eta 16 hernaniarrek heriotza zigorra hauetatik 9 exekutatu zituztelarik. Eta hauek datu batzuk besterik ez dira, baina nolabait ikerketa hontan indarkeria mota ezberdinei zifrak eta testigantzak zein izenak jarri nahi izan dizkiegu eta olako indarkeria jasan zituzten pertsonen historiak berreskuratu. Naiz eta liburu hontan 36 eta 59 urteen arteko garaiari erreparatzen diegun lehenengo frankismo bezala ezagutzen dena, beharrezkoa da nabarmentzea frankismoa bat eta bakarra izan zela eta jarraitutasun historikoa izan zuela eta erregimenak diktadura autoritario bezala iraun zuela, oinarrizko eskubide politikoak sistematikoki urratuz bere amaierara arte. Eta azpimarratzea tokiko ikerketak oso garrantzitsuak direla, frankismoa betik nola sendotu zen ulertzeko, Hernanin eta beste hainbat herritan ezarritako kontrol egitura zehatzak identifikatzea ahalbidetzen digu, eta baita horiek eguneroko bizitzaren alderdi guztiak nola zeharkatzen zituzten ere. Izuaren eguneroko praktika ditzen dena, ez? Eta, liburu hau batez ere izan da berrera ikitzeko saiakera bat, dokumentu ofizialekin indegu lan, garaiko prentsarekin, artxibo judizialekin, familiek emandakoarekin, eta baita testigantzekin ere. Eta azpimarratu nahi nuke, lan honen balioa ez dela bakarrik kuantitatiboa, hau da, zenbakiek ematen diguten nolabait aukera errepresioaren handitasuna neurtzeko, baina benetan garrantzitsuena zera dela. Urteetan zehar kontakizun ofizialetik ezabatu ziren emakume eta gizonen historio zehatzak berreskuratzea, neurri batean bada ere, pertsona arruntak, askotan ahaztuak, eta bere bizitza kontatzea merezi dutenak. Eta liburu hau herriari eta herritarrei denbora luzez
isilarazia izan zen historia bat itzultzeko modu bat ere bada, gizarteari ekarpena egiteko modu bat, justizia pixka bat egitekoa, eta ez bakarrik errepresioa zuzenean jasan zutenekin, baita euren familiekin ere. Eta berriro ere ikerketa burutu ahal izateko ezinbestekoa izan dela pertsona askoren laguntza, horien artean testigantzak ematera etorri izan direna hainbat herritarrena, batzuk jada gurekin ez daudenak, eta era beren eskerrak ematea Hernaniko Udalari eta Arantzadi Zientzia Elkarteari proiektu hau bideratzeko etengabeko konpromezu eta laguntzagatik. Beste eskerrik asko. Eskerrik asko, bai Javierrek eta Iratik egindako azalpenakin ikusten da argitalpen honek zenolako pixua duen, zenolako garrantzi duen, zenolako askotan hainbat sufrimendu ukatu nahi dian garai hautan, edo ukatu nahi izan dianetan, hemen argita garbi gelditzen dela zenbat eta zenbat hernaniarrek sufritu behar izan zuten errepresio hori, ez? Honekin bai aipatu, argitalpen honekin Hernaniko Udalaren eta Arantzadi Zientzia Elkartearen arteko lankidetza hitzarmena burututzat ematen dela, baina ez daula itxitzat ematen memoria berreskuratzeko lan hontan orain dela 25 urte abiatutako bide hori, ez? Eta hor bada data seinalatu bat, eta 2026 data seinalatu bat bada, altxamenduaren 80. urte hurrena betetzen dalako, ez? Eta horren arira, ja Hernaniko Udalean ere lanean hasia gaude, datorren urtean lanketa berezi bat egiteko guzti hau gizarteratzeko, jendeari jakinarazteko zer dan gertatu zana, eta batez ere, garai hartan represioa sufritu zutena zen beraien familiei omenaldiak egiteko, ez. Eta horrekin lotuta, datorren igandean, maiatzaren 25ean antolatu dugun ekitaldia, ez. Irutzen zegoen olako ikerketan lan batek, eta argitalpen batek, prentxaren aurrean aurkezteaz gain eskatzen zula beste motateko ekitaldi bat prestatzea eta daukan pixua ematea, ez? Eta hortarako datorren maiatzaren 25ean igandean eguerdiko 12etan ekitaldi xume bat antolatu dugu, hemen udaletxeko areto nagusian izango dana, eta ekitaldi horren protagonistak errepresialeatuak beraiek eta euren familiak izatea nahi dugu, ez? Eta bereziki haiek gonbidatu ditugu. Gonbidapen irekia da noski, herritar guztiei, 800 ale argitaratu ditugu liburu honenak, eta igandean bertan, ekitaldi hortan bertan zabalduko ditugu. Bai, aipatu argitalpen hau, liburu hau Eusko Jaurlaritzaren Gogora Institutuaren laguntzarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiko giza eskubideen eta kultura demokratikoko atalekin batera edo haien diru laguntzarekin egin ahal izan dela, eta horiei eskerrak ere eman nahi dizkiegu. Igandeko maiatzaren 25eko ekitaldiari dagokionez aipatu duena, ez? Ekitaldi xume bat izan nahi du, memoria egitekoa izango dena, rekonozimendua egiteko izango dena, eta protagonistak errepresioa sufritu zutenak eta haien familiak izango direnak, ez? Helburu nagusitzatu jarriko genuke, baina bigarren helburu bat ere badu, eta da lehen aipatu dana, ez? Bai Javierren eta Iratin partetik, ez? Herritarrei, hernaniarrei, zein Hernanitik kanpoko guztiei ere jakinaraztea, ezagutaraztea zer dan gertatu dena urte luzeetan zehar, gure historiaren parte bat dela, eta horrek egiak argitara emateak hori gertatu zala onartzak, justiziarako bidean edo jartzen gaitula iruditzen zegulako, eta udalaren partetik eta herri osoaren partetik esango nuke hori gutxienez, hori zor diegula bai errepresaliatu izan zianei, bai euren familiei, ez? Hortaz, hemendik gonbidapena herritar guztiei igandean maiatzaren 25ean 12etan ekitaldi hontan parte hartu dezaten, izan dadila oromen kolektibo bat, pertsona hauei egingo diegun oromen kolektibo bat, pertsolariak, musikak, bideomusikatuak eta izango ditugu, eta horrekin, gaitezen gure memoria berreskuratzen eta gure historia ezagutzen. Eskerrik asko. Galderarik edo badan? Listo? Eskerrik asko.